Kaixo, arratsaldeon eta ongi etorri gaurko hitzaldira. Gaurkoan inteligentzia artifizialaren inguruan hitz egingo dugu, bale? Kasu honetan ahozko testu irakurgaien ingurukoa, bale? Azkenean badakizu adimen artifiziala arlo ezberdinetan aplikatzen dela eta kasu honetan ahotseko adimen artifizialen inguruan hitz egingo dugu. Beti bezala zalantzaren bate bali maukazue, komentarren eta daukazue zuen zalantzaiek planteatzeko, eta ahal dudan moduan, erantzuten saiatuko naiz. Ahozko testu sortzaileak edo TTS izenarekin ere ezagutu dezakegu, hainbat erabilera dituzte. Ikasteko zeltasuna dituzten pertsonentzako laguntza teknologia, enpresek eta sortzaileek, ofeko ahots gisa, bestek beste, bale? Sorgailu horiek asko erabiltzen dira jokoetan, marketingean, animazioan, ahots laguntzaileen garapenean, audioliburutan eta askoz azkenean bakoitzak ikusi behar du tresna honi zer erabilpen eman diezaioken, bale? Azkenean lehen esan duen bezala, adimen artifizial hauek soinua sortzeko garatu dira, audioak sortzeko garatu dira. Audio horretan zertan erabilizakegu, lehen aipatu da bezala, bideo-jogetan, marketingean, animazioan, filmetan orokorrean, ahots laguntzen garapenean, audioliburuetan, audioak dauzkagun edozein tokitan erabilizakegu adimen artifiziala, bale? Plataforma ezberdinak aipatuko ditut, baina kontuan izan azkenean gaur egun denen artean, desberdintasunak baldin badaude, baina aukerak orokorrean denetan gehiengoak berdinak dira. Beste batzuetan baina hobeto funtzionatzen dute, baina aukerak berdinak izango dira, bale? Aipatu behar dena da, adimen artifizialeko webgune guztitan zati bat doainek izaten da, beste zati bat ordaindu beharreko suskripzio gisa edo plataformaren arabera, bale? Eta hauetan ere ez da estepzio bat, bale? Tresna batzuk doainekoak izango ditugu eta beste batzuk ordaindu behar izango ditugu, bale? Beraz, kontuan izan gauza hauek. Ikusiko edo aipatuko dugun lehenengo plataforma, Lovo izeneko plataforma da, bale? Plataforma sendo eta erabilarentzako, bale? Ian oinarrietako benetako giza ahotsaren antzauten ahotsak sortzen dituena. Eta horrek ahots sintesiaren sektoraren berritzaile gisa nabarmendu du. Kasu honetan, sistema honetan, adimen artifizialeko sistema honetan oso ondo funtzionatzen du, sortzen dituen audio da ahots horiek oso naturalak dirudite, bale? Beraz, gaur egun internet bidez bidaltzen digutenean edo zer gauza, audio, irudi, bideo, bale? Beti kontuz izan, ez dana guzti sinetxiz, zeren gaur egun adimen artifizialeko sistemekin gauzak oso ondo egin daitezke, bale? Eta kontuz zibili gauzaiekin. Kasu honetan Lobok plataforma bat atera du, bale? Jen izenekoa. Eta, iaren ahots sorgailu bideoa eta testua ahoz editatzeko gaitasuna duena. Gizakien antzeko ahotsak sor ditzake, kalitatearekin eta eduki sortzaileok aldi berean editatzekegu gure bideoa. Nik bideo editatzea gauza bekin ez dizuet gomendatzen, ze azkenean bideo edizio tresna nahiko txarra da. Aukera gutxi, neritzezkit horrelako bideo editorea gustatzen, norbaiti gustatzen ezke, hor dago, aukera batzuk ematen ditu, baina ez pentsa sekuluko aukera dauzkazutenik. Eta beste guztia, hori beste goz bada, adimen artifizialeko sortzailea, bale? Bai testutik ahotsera, edo, ahotsetik nola baitzea zer esan eta
eskatu nolabait eta gero hori sortu, bueno, esan zuet, adimen artifizialak hor eguntanak aukera berdinak eskaintzen dituzte orokorrean, batzutan hor bai desberdintasunak izango dira, plataforma baten tresna badokate beste batzutan ez daukatena, baina orokorrean gehiengoa denetan topatuko dugu. Desberdintasuna izango da, zein ondo funtzionatzen duten batean eta bestean, gauza batzuk edo beste batzuk. Orokorrean berdinak izango dira. Lobok sortzen duen edo daukan plataforma hau Geni IA, Geni adimen artifiziala, kasu honetan, 500 ahots ezberdin dauzka, bai gizon eta emakumeak, ez 500 bakoitzetik, baina 500 orokorrean, neska eta mutien artean. Eta guzti honi ere 20 emozio gehitu bartzaizkio, eta 150 hizkuntza baino gehiagotan jartzen du. Honek zer esan nahi du? Hizkuntz bakoitzarako aukera batzuk izango ditugula, bai gizonezkoetan eta bai emakumezkoetan, gehiengoak inglesekoak izango dira, beste hizkuntzetan ere badauzkagu, baina inglesaren kasuan, azento eta tonu ezberdinekin, Gero, hor guk aukertuko nuke ze hizkuntzakoitzan aukertuko nuke gizona emakumeko ahots bat, eta horren eredu hartuta, guk sartzen digun testuri, ahotsera bihurtuko luke, Guzti honi gehitzen zaio, lehen aipatudan emozioak, Emozio ezberdinak ere kontuan hartu dezake adimen artifizialak, triste egotea, oso alai egotea, umore txarrez egotea, adibidez dela, maizte 20 emozio dauzka kasu honetan, eta horren arabera, audioaren erritmoa, testuaren erritmo hori desberdinare izango da, eta beraz, horrek errealismo toke bat emango dio, nolabait, errealismo emateko. Gauzek kontuan izan, azkenean, nolabait, audio oso desberdina sortu nahi dugunean, edo oso pertsonala nahi dugunean. Ezaugarri bezala orduan zer aipatuko nuke plataforma honen inguruan? Liburitegi ondiena daukala, hau da, ia 500 ahots ezberdin baino gehiago dauzka. Normalen ez ditugun beste izango beste plataforma batzuetan. Gero, ahozkera editore ere badauka, hau ere gehiengoetan topatuko du, baina honek ere badauka. Hau da, enfasia, tonu, kontrola, erritmoa, kasu honetan ere profesionalen kontrolak ere izango ditu aipatzen digut, niretzako aipatzeko nahi izaten da, enfasia, tonua, horrekin lortzen duguna da, hotxa grabegoa edo ezain grabea, erritmoa eta guzti hori gure gustura kontrolatu dezakegu, Eta, azkenean guk nahi dugun hotxa sortu dezakegu tresna hauekin. Gero, bideoak editatzeko ere gaitasuna badauka, normalen ez dugu adimen artifizialetan, badaude bideoak editatzeko adimen artifizialak, baina audio eta bideo danetan ez da izaten eta honek badauka. Beraz, bi gauzak hor bat egiteko aukera ematen dugu. Hitzik gabeko interjekzioekin, kasu honetan ere, badauzka soinu efektuak, argazki, musika eta bideo, estokeko bideoak, Hau da, derechos de autor edo dauzkan musika, argazki, bideo, soinu efektuak ere dauzkagu aukeratzeko nolabait, baina hori, kontuan izan, tresna guztiagoetatik batzok ez dira egongo doako bertsorako. Eta beti ere, naiz eta doako bertsioa nolabait aukeratu, erregistroa eskatuko digute plataforma gehienak gaur egun. Eta kasu hori horietako da. Murphy edo Murphy adimen inteligentzia artifiziala ere beste aukeratuko bada. Hemen ere testutik ahotsera pasatzeko aukera ematen digu, diktadura hori ere nolabait audio batera pasatzeko ere aukera hori ematen digu,
Eta, bueno, kasu honetan ere, profesional batzuk, enpresa batzuk, profesional batzuk erabiltzen dutela komentatzen dugu. Vale? Aurreko aplikazioa ere bai. Aplikazionek pertsonalizatzeko aukera asko eskaintzen dizkigu, soinu natural batekin ahotsik onenak sortzen laguntzeko, bale? Ahots eta euskalki ugari ditu eta horien artean bueno, 15 hizkuntza dauzka kasu honetan, aurreko kasuan 150 baino gehiago. Kasu honetan 100 ahots dauzkagu, bale? Hori, neska eta mutilen artean, eta hizkuntza ezberdinen artean, 100 ahots baino gehiago dauzka, beste baina askoz gutxiago, baina, bueno, hor daukagu. Kasu honetan ere, efektu ezberdinak nolabait pertsonalizatu ditzazkegu, bale? Azentuak, ahots estiloak, tonuak, asmoak edo hori ere kontuan izan du. Asmoak kasu honetan aurreko emozio 20 emozio zuzkan epatu dugu, kasu honetan, asmo antzeko efektuak lortzea eskaintzen dugu, vale? Baina, aurrekoan aukera gehiago genuzkan. Eta guzti hauek kombinatuta, lehen esan dugun bezala, aplikazio hauek eskaintzen digutena da, gure ahots pertsonalizatua sortzea, bale? Guk nahi dugun ahotsa, guk nahi dugun tonoarekin, guk nahi dugun erritmoan, bale? Azkenean, danak helburu berdinerako zuzendutako aplikazio edo plataformak dira, beraz, zentzuzkoa da hori esate ezta. Murphen ezaugarriak hizkuntza guztietan 100 ahots baino gehiago eskaintzen dituela, bale? Emozio hitz egiteko adierazpen estiloak, bale? Aurrekoan ere bagenukan hau, bale? Emozio ezberdinak nolabait kontrolatzeko aukera ematen digu Murph aplikazionek. Audio eta testua sartzeko euskarri ere ematen dugu, kasu honetan hori, audio sartu dezakegu, ofeko hatxaren azterketa iarekin, tonuaren azentua eta gehiagoren bidez pertsonalizatzeko modukoa. Bale, dana. Tonua, azentua, emozioen estiloa, audio eta testua sartzeko aukera, bale, azkenean beti berdin zentzu horretan. Beste plataforma bat, sintesis hau ere oso ezaguna dana, iaren ahotsezko testu sortzaileen ezaguneta indartsuenetako bat da. Edozein pertsonari iaren ahots profesional bat edo iaren bideo bat klik gutxi batzuekin sortzeko aukera ematen dio, bale? Bueno, plataforma batzuetan ere eskainiko digute, hemen esaten duen bezala, testu baten bitartez, bideo bat sortzen digu, pertsona batena eta pertsona horrek guk adierazi diogun testua esaten agertuko da, bale? Plataforma batzuetan hori ere topatu dezakegu. Hor ere adibidez ezberdinak egoten dira, neskak, mutilak, fondo ezberdinekin, edo kontestu ezberdinetan, eta lehen epatu dugun bezala, kasu batzuetan tresna batzuk doainek izango dira, beste batzuetan ez. Bale? Probatzeko normalean beti izaten ditugu gauz bakoitzetik zeo zer, pixkat probatzeko, bale? Baina gauz gehienak eta hoberen funtzionatzen duten adibideak, normalean ordaindu beharreko gauzak izaten dira. Hori ere, argi esan behar da, bale? Ez zarantzarik izan horrekin, beraz, lanerak edo baldin bada, probatu eta gustatzen bat dizue, probatu ordaintzeko bertsioa eta ikusiko duzu zen den horren aldea, limitaziorik gabe, aukera guztiekin, eta aldeak egoten dira adimen artifizialetan, bale? Danetan orokorrean. Bale, sintesis honen ezaugarriak, aukera hots profesionalen liburutegi handia baten artean, bale? 34 emakume, 35 gizon. Ematen ari nahi zifrak, baina gauzak ez oso kontuan izan, ze azkenean sistema guzti hauek egunero gauza asko berritzen dituzte, eta egun batetik bestera gauzak aldatu daitezke, aukera gehiago izan ditzakegu segura asko, beraz, gida bezala edo ondo, bale? Baina
baina hori, osea, ez da ez dala beste munduko informazioa eta datu konkretuiek, bale? Hau da, 34 emakume, 35 gizon. Da, hor egun segura asko datuek ja ez dira hauek eta desberdinak izango dira, bale? Zen normalen geroz eta gehiago sartzen dituzte. Ahots mugagabeak, bale? Sortu eta saltzen ditu edozen helburuterako. Oso ahots errealistak, lehia plataformaetan ez bezala. Hitz espezifikak nabarmentzea, askotariko emozioak adierazteko, zoriontasuna, gogoa, tristura eta abar, bale? Hemen lehen ez dugu aipatu, bale? Baina aplikazionek ere, best aurreko biak bezala, emozioak ere kontrolatzeko aukera ematen digu, erritmoa, tonua, bale? Azkenean orokorrean danetan gauza hori nauzkagu. Gertatu daitekena da, plataforma batean, modu batean deitzea, aukerari, beste plataforma batean beste izen bat erabiltzea, tresna hori aipatzeko, bale? Horri bai, desberdintasuna egon daitekela kasu horietan. Etenaldiak gehitzen ditu erabiltzaileak, ofeko hotxei are sentsazio gizati arragoa eman edienean, emaitzak azkar ikusteko eta aldaketak aplikatzeko, aldez aurreko bista modua, errenderizazio denborarik galdu gabe, bale? Bueno, tresna hori, nahiko erabilgarria izaten da, nire ustez. Zati bate ikusteko, dana nolabait audio gozoa sortu gabe, eta ondo dago. Erabili salmenta bideoak, kartak, animazioak, azalpenak, sare sozialak, telebista komertzialak, podcastak eta gehiago, bale? Hasieran aipatu egon bezala, adimen artifizialeko plataforma horrekin egiten dana da, audioak sortu. Eta audio horiek gero zertarako erabiltzakegu, audioa daukaten edo zer gauzatarako. Vale? Kasu honetan sintesis aplikazioak ere, bideoarekin ere pixka jolastu egiten du. Beste kasu batzuten gertatzen ez dena, vale? Baina, orokorrean tresna gehienak beste guztietan bezala duzkau, vale? Baina, hasieran esan du bezala. Desberdintasuna izaten da, zein ondo funtzionatzen duen batean eta bestean, tresna bat edo bestea. Kontrolak, kasu batzuetan aukera gehiago ematen dute, beste batzuetan baino. Hortik aurrera, dagoen besteko desberdintasunik. Orokorrean gaur egun, danak nahiko ondo funtzionatzen dute, egunez egun danak hobetzen doa, ze azkenean gogoratu beharra dukagu, adimen artifizialak egunez egun bere gauz ikastunen duela, egiten dituzten adibide bakoitzarekin ikasi egiten dute, gauzak aldatzen du jaten dira, eta sistemak hobeto egiten dira beraien gauz, egun batetik bestera. Markatu. Ezaugarri bereizgarrietako bat, kasu honetan Speechify adimen artifizialen inguruan itzen dut. Ezaugarri bereizgarrietako bat, URL esteka batetik zuzenean irakurtzeko, orrialdetik testura transkribitzeko eta ondoren ozen irakurtzeko gaitasuna da. Aurrekotan etzen aukera ematen, kasu honetan URL bat eman ezkero, hor dagoena irakurri egiten du, eta audiora bihurtzen du. Eta hori bezala, lehen esan dugun beste aukerak. Orrialdetik testura transkribitzeko, testutik audiora, eta guzti horiek. Gainera, webgunean edukia, PDF-ak, Googleen dokumentuak, liburu elektronikoak eta gehiago irakurtzeko aukera ematen duen luzapena ere eskaintzen du. Kasu honetan, plataforma ezberdintarako aukerak ematen digu, Android, iPhone, webgune formatuan, zen beste segun, Chromereko estentsio bat ere badauka, Microsoft Edge nabigatzearentzat ere beste estentsio bat ere badaukate, zentzu horretan, gauza askotarako, gauzak erreztu egiten dizkigu estentxo hauekin, Eta, estentxo horrekin lortzen dutena da, lehen irakurri dena. Hor web orrialdetan, nabigatzaren bitartez, begiratzen gaudena, berak automatikoki irakurri dezake, eta hori audiora bihurritu esan ez dago. Ezaugarriak zeintzuk izango lirateke, egunen irakurketa automatikoa, nabarmen irakurketa testura, irakurketa abiaduraren doikuntzak, testua importatzeko modu asko, ez da bakarrik testua kopiatu eta pegatu hor webunean eta horrekin jazta, beste aukera batzuk ere ematen ditu.
Lehen aipatu dana, Chromeren luzapena, webgune baten testua zuzenean irakurtzeko aukera ematen du, eta edukiarekiko irisgarritasun handiago eskaintzen du. Vale? Bueno, orokorrean, esatizue, danak oso antzeko dira, kasu honetan hori, zuzenean URL bat edo pasata, berak automatiko irakurtzen du, hori beste kasu batzuetan ez da gertatzen, vale? Baina besteetan dauzkagun aukera gehiengoak ere, ia danetan dauzkagu, vale? Tonoarena, tono eta emozioarena danetan ez, gaur ipatu ditugunak ia danetan dauzkagu, vale? Baina gogoratu ezagun, hauek ez direla adimen artifizialeko aukera bakarrak, beste aukera asko dauzkagu, eta kasu batzuetan, tonoa eta emozioen aukera hori ez dugu izango, baina bai daukaguna da, pertsona ezberdinak aukeratu, hizkuntz ezberdinetakoak, gizon emakumeak, vale? Beraz, gaur ipatzen duguna bakarri dira, dauzkagun aukeretako bat. Bueno, aukeretako batzuk, vale? Beste kasu batzuetan, edo aipatu ez ditugun beste adimen artifizialeko beste aukera batzuetan, beste aukera batzuk izango ditugu, vale? Beraz, kontuan hartzekoak ze gauz izango lirateke? Bueno, horrelako aplikazioek audioak modu errazean sortzeko aukera ematen digutela, vale? Denak ez dirakoak, ia denetan izango dugu doako aukera txiki bat, zer probatzeko aukera ematen diguna, baina orokorrean gauza serioak egiteko doako bertsioekin nahiko gaizki, vale? Errealismoa nahi baldin badugu edo gauzak ondo egin dagoetan nahi baldin badugu, doako bertsioekin, bromak eta sortzeko ondo, baina gauza serioetarako nik esango nuke orokorrean ez dutela inondo funtzionatzen. Vale? Ordaintzeko bertsioak asko hobeto funtzionatzen dute, aukera gehiago, tresna gehiago, plantillak esan zagun dauzkagun txantiloiek hobe asko hobeak izaten dira, eta hori ere kontuan izan. Gehienak ian oinarritzen dira, gehienak ez. Gaur aipatutunak tanak daukate iaren zati bat, vale? Tresna guztietan adegian ez, baina gehiengoetan bai. Entzumen formatuan idatzitako edukia eskuratu behar duen, edorentzat erabilgarria da. Eta pertsona askorentzat komunikazio modu inklusiboagoa eta eskuragarriagoa eskain dezake. Vale? Behar konkretu batzu dauzkaten pertsona batzuentzat horrelako tresnak oso tresnagokiak dira, bizitza hobetzeko aukera ematen ditelako, vale? Beraz, hor gero bakoitzak aukeratuko du, tresna aukerabili, ez erabili, zein aukeratu, vale? Baina lehen esan duzuen bezala, segun eta zertarako, doako bertsioarekin ez da nahikoa izaten, vale? Probatzeko eta oso ondo egoten dira, baina beste gauz bada lanerako erabiltzea. Beraz, gauziek ere kontuan izan. Mila esker gaurkoan hemen egotagatik, ikusi danez ez diazu ez egingo zalantzarik planteatu, beraz hemen utziko dugu, badakizu astero gai berri bat planteatzen dugula, kasu honetan ahotseko adimen artifizialeko plataforma hauen inguruan hitz egin dugu, eta hurrengo hilean beste gai berri batzuk landuko ditugu. Aste honetan oraindik ostegunean gai hau berdina, baina erderaz izango duzue hitzaldi hau, vale? Eta uztailerako, ez ekainerako, beste gai batzu dauzkazue, vale? Kazetaguneko webgune dauzkazue, noiz izaten diren gaiak eta hitzaldiak, vale? Bai euskeraz eta bai gaztelerak. Beraz, hurrengo batean ikustea espero du, vale? Mila esker eta hurrengora arte. Agur!